Izen berria estreinatu du aurtengoan Suge Trebeak Irungo Bolei Klubak. Orain dela 3 urte sortu zuten emakumeei boleian aritzeko, batartea eskaintzeko eta geroztik berrikuntza haunitz izan ditu urtez urte. Aurtengoan erran bezala izena, lehen Mayumi izenak, orain Suge Trebeak izena du. Eta hortaz aparte ere, talde mistoak izanen ditu aurtengoan klubak. Azken berrikuntza gisa, aipatu behar dugu haunditzen joan dela kluba eta aurten Gipuzkoako fitxa gehien dituen bolei klubean bihurtu da. Eta hori guztia jakiteko, Jose Rodero dugu gaur gurekin, Suge Trebeak bolei klubeko arduraduna. Kaixo, Jose, zer moduz? Arratsaldeon, ondo, hemen ikusten, entrenamentuak. Hori da, denboraldia hasi duzue, erran dugun bezala, izen berriarekin, hemen ditugu gibelean entrenatzen. Nola izan da aldaketa hori, edo lehen Mayumi zen bolei kluba, edo Mayumi izenpean, ez? Aritzen zineten, orain, Suge Trebeak, zergatik? Hasi ginen bakarrik 8 edo 9 neskekin eta favore bezala hartu genuen Mayumi judoko izena. Baina ja handitzen hasi ginen eta konturatu ginen ezin genula horrela jarraitu eta erabaki genuen talde edo klub berri bat bihurtzea eta sortzea. Aipatu dugu eta bertze orain dela pare bat urte edo, zuekin izan ginen, emakume bolei klub bat bezala sortu zinetela, soilik emakumei eskaintzen zenituztela taldeak eta entrenamenduak. Hori pixkat, ez dakit naturala izan zen, aipatu duzu 8-9 neska gelditu zirela, boleian jokatu nahi zutela eta talderik ez zutela, eta horregatik pixka bat izan zen erabakia, ez? Modu naturalean eman zen. Gurasoak ginen eta genuen aukera pare bat Hondarribira jutea edo hemen zerbait egitea. Eta ikusi genuen pixkana jende apuntatu zela eta erabaki genuen hemen gelditzea eta zerbait egitea. Zorionez. Aipatu dugu, poliki-poliki haunditzen joan zaretela eta 8-9 neska zirenak, aurtengoan, uste dut, 160 bat fitxa dituzuela, ez? Beraz, kopuru handia da. Eta jarraitzen geha, orain ja 160 neska eta 3 mutil edo alako zerbait. Baina jendea hasi da, deitzen ari da gelditu gabe. Orduan, ez dugu ia lekurik, baina saiatzen geha bakarrik entrenatzeko eta hori batortzeko eta kirola ezagutzeko eta gero ikusiko dugu zer egiten dugun haiekin. Aipatuko dugu txiki-txikitatik, ez? Kadete mailara arte uste dut dituzuela taldeak edo juvenilak ere? Juvenilak ere. Txikiena 8 urte daka, 2016koa, eta ondienak orain bete du 16 edo 17 urte. Orduan, eremu horretan badugu denetik. Eta adineka edo mailaka, ez? Banatzen dituzue taldeak, zenbat talde dituzue aurtengo denboraldian? Aurtengo denboraldian 12 talde. Ditugu 2 alebin, 4 infantil, 4 kadete eta 2 juvenil. Eta nahiko beteta. Eta gero entrenatzen ari dira batzuk konpetitu gabe. Eta ondo, la verdad es que ondo. Aipatu dugu berrikuntza bat izan dela, hasieran aipatu dugu sarreran, mutilak ere, edo baten batez, sartu dela taldetan, orain arte emakumeak soilik zenituzten, baina urtengoan zenbait talde misto ere izanen dituzue lehian, ez? Badugu bat bakarrik, alebinetan, lege barruan dagolako. Orduan, badaude 2 edo 3 mutil, nahi zoretzen ikustu 3 mutil daudela, baina bakarrik alebinetan, gero infantiletan ezin dira mistoak izan. Orduan, ez dakigu zer egingo dugun haiekin datorren urtean, baina momentu disfrutatu behar dute eta konpetitu behar dute eta han daude, oso gustora gainera. Pena handia ematen digu ez jarraitzea haiekin, baina egia da jende asko, mutil asko ez direla apuntatzen oraindik, ez dute galdetzen. Egia da berezia dela, ez? Kasua azkenean normalean aldrebes egiten dira, ez? Klubetan, gauza hauek, ez? Hasieran mutilekin hasten dira eta gero emakumeak sartzen dira. Kasu honetan aldrebes izan da, baina erran bezala agian modu naturalean ere izan da, ez? Ez dakit, gure asmoa zen emakumeen kirola indartzea. Orduan, orain dela 3 edo 4 urte udaletxeak atera zuen lan bat,
esanez neskak edo neskek usten zituztela kirolak mutile baino lehen, eta ez zekiten zergatikan. Eta agian erantzuna hau da, agian eskainitako kirolak ez ziren haien gustukoak, eta ikusten ari gara agian antzegoela ahulezia. Ederki, aipatu dugu mutilak ere izanen dituzuela, geroz eta mutil gehiago etorri zuengana, noski, geroz eta ez, etorkizun gehiago izanen dute hemengoan, baina momentuz hasi zaretela lehian. Aipatuko dugu ere, azkenean kluba unitz daude Irunen, eta espazioak ere konpartitu behar dira unitzetan, leku desberdinetan entrenatzen duzuen, nola moldatzen zarete horretan? Bueno, badugu WhatsApp talde bat saskibaloiarekin, eskubaloiarekin, eta bero udaletxeak bere eskua jartzen du, ez? Eta gutxi gora bera moldatzen gera batez ere entrenamendurako. Egia da, voleibola jolasteko eduzu leku haundirik behar, eta sartzen gera tokialaien, sartzen gera lekaenean, hemen ere bai, lasaien, osea, 4 edo 5 lekutan entrenatzen dugu. Baina hala ere hori, konpetizio momentuan arazoak ditugu, Egia da, hori, asteburuetan jokatuko dituzuela normalean ez partiduak, bertze kluba unitzekin batera, eta pixkat koordinazio lan hori ere egin beharko dela, ez? Bai, udaletxeak egiten du oso ondo, baina, ez da koordinazio arazoa, agian da leku arazoa. Hori da. Baina, gutxi pixkanaka lantzen ari dira, eta nik uste dute soluzio bat aurketuko dutela berehala, espero dut. Ederki, lehiaketari dagokionez, denboraldi hasi berri duzue, nola hasi duzue edo nola igarotzen da, ez? Pixka bat denboraldia voleibolean. Ez dakit Gipuzkoan jokatuko duzuen, Gipuzkoako ligaren bat, nola diren txapelketak eta nola moldatzen zarete, zenbat luzatzen den hori, nola izaten den? Badugu bi kopa, kopa bat eta gero liga. Eta kopa barruan badaude rendimiento, eta gero participación, izan daiteke nolabait esateko lehenengo maila eta bigarren maila, Eta infantila lehenengo mailan, abenduaren 20an Gipuzkoako finala jokatuko dute. Partidu guztiak irabazi dituzte lehenengo mailan eta oso maila polita dute. Eta gero beste taldeak daude participación eta oso ondo aritzen ari dira. Orain dela 3 urte irabazi genuen 10 partidu denboraldi osoan eta batzutan, eta orain dela 2 aste irabazi genuen 11 partidu asteburu batean. Izan da gorakada izugarria, ez bakarrik jendeen edo zenbaki artean, baita ere baizik eta kalitate mailan. Bai. Nabaritzen ari da pilo bat. Txikitatik etortzen direla, eta oso ondo jokatzen dutela, da flipatzeko pixka bat. Bai. Ederki, aipatu duzu, Gipuzkoako finala jokatuko dela, abenduaren 20an, eta aipatuko dugu ere, ez dakit zer nolako osasuna duen, ez, voleibolak Gipuzkoa mailan, baina aipatu dugu hasieran ere, zuek Gipuzkoa mailan fitxa gehien dituen kluba zaretela, eta, Nesken fitxa. Nesken fitxa aldetik, haundiena zaretela, eta, ez dakit nola, zenbat talde dauden Gipuzkoan, nola dagoen voleibolaren osasuna? Orain presidente berria sartu da, eta berritzen ari dira gauza pixkanaka, zegoen pixka bat, nik ez nun ezagutu lehengoa ez, baina zegoen pixka bat geldirik, eta talde berriak sortu dira, eta 16-17 kluba daude, eta gero eta indar gehiago daukate. Batez ere talde berriak sartzen ari garelako eta errenderian sartu zen beste talde berri bat, oso indartsua dena, eta Bilabonan ere, orduan pixkanaka berritzen ari dira eta indartzen ari da. Hala ere, voleibol munduan da futbolen atzetikan da bigarren kirola. Ateratzen baldin bazara hemendik ikusten duzu ze osasuna duen, zenbat jokatzen duen Katalunian, Andaluzian, Valentzian, Mallorcan, izugarri, talde izugarria daudean. Hemen oraindik gaude nolabait ez da prehistorian. Bai, hori aipatu behar nuen ez, hasiera batean voleibola adituta, badirudi kirol gutxitua dela, baina horren bezala mundu mailan futbolaren ondotik bigarrena da ez, eta horrek ere zer erran nahia du edo, igual agian Irunen eta izaten alda ez, mutilek
gutxiago jolasten dutenaren arrazoi bat, agian, baina naiz eta Irunen txikia izan, emakume aldetik ere, aipatu dugu, fitxa gehien dituen taldea dela hiri hontan ere, ez? Eta, azkenean, zuek egiten duzuen lanarekin ere pentsatzen dut, eta lortutako emaitzekin, eta, egunerokoan egiten duzuen lan horrekin, nabarituko dela, geroz eta jende gehiago ezagutzen duela zuen kluba, edo hurbiltzen dela partidotara, edo informazioa biltzera, ez dakit hori nabaritu duzuen ere? Bai, nabaritu dugu, batez ere eskoletan, primariako eskoletan etortzen dira, sekundariako eskolekin ere gauza batzuk egiten ditugu, gero bidaiak egiten ditugu, Benidorrera joango gara, eta gero igande sasoi, eta gauza asko egiten ari gara, eta jendea gero eta gehiago hurbiltzen ari dira, hurbiltzen ari da. Asko galdetzen dute, asko, bai. Aipatu duzu, Benidorrera bidaiare ginen duzuela, hori, pixka bat talde sentimendu hori edukitzeko ere izaten dire, horrelako bidaiak, horrelako konzentrazioak erran dezakegu, horrela egiten duzu ere edo helburu horrekin? Bolondresek etortzen dira, ezin dira denak etorri, ez da doainik, osan nahi dut garestia da, orduan etortzen dira ahal dutena. Baina, jende aurten joango gara ia 50 jokalari eta lau entrenatzaile, eta da munduko sensaziorik onena, elkartzen zara beste taldekin eta ikusten duzu nola dagoen eta nola lantzen duten, eta hori, zenbat lana geratzen zaigun oraindik guri. Horrek ere motivazioa emanen du, lanean segitzeko bai jokalarien aldetik, baina baita zuei ere entrenatzaile arduradun bezala, pixka bat segitzeko, aipatu duzu Bolondres lana eta imaginatzen dut zuen lana ere horrelakoa dela, eta azkenean pixkat motivazio hori ere behar da tarteka lanean segitzeko eta ikusteko zein beharrezkoa den zuen lana hemen, ez? Bai, gu gara Bolondresak eta, gure asmoa ez da ezer irabaztea, gure asmoa da, hori, kiroldegia beteta ikustea, eta lortzen ari gara. Gero irabaztea ala ez, hori da sekundario da, eta gustatzen zaiguna da hau. Orduan, Bolondresa lana jende asko lan egiten ari da, edo loteria saltzen, edo kalendario egutegiak egiten, edo nik jarriko dut hau, edo moldatzen, jende asko, ehundaka ez nuke esango, baina jende asko lan egiten du klubean, beti Bolondresa, bai, noski. Ederki, eta, aipatuko dugu, aipatu duzu pixka bat zeharkagian, baina helburuengatik galdetu nahi nizun, aurtengo helburuengatik aipatu duzu helburu nagusia, neska hauek bolean jokatzen segitzea, eta pentsatu dut, agian, etorkizun, epe ertain luze bateko etorkizunean, agian senior mailako talde bat edukitzea ere izan daitekela helburuetako bat, baina, ez dakit nola edo zein helburu finkatu dituzuen, bai epe motzeko, aurtengo demoraldirako, bai epe pixkat ertain luzerako. Gure erronka handiena da leku bat lortzea konpetitzeko. Gero gure asmoa da arrobiko talde bat izatea. Hemen jokatzen dutena, txikitatik jokatzen dutena, senior mailan jokatzea. Hala ere, hau sekretu bat zen, baina urtarrian hasiko dira veterana batzuk entrenatzen toki alaien, eta ama batzuk ere hurbilduko dira aber zer moduz, baina bakarrik entrenatzeko. Badugu alde batetik konpetitzeko asmoa, baina beste aldetik sozializatzeko asmo hori oso garrantzitsua da guretzat. Berdin da nolakoa zaren kirolan, joka dezakezu. 40 urtekin, 8 urtekin, zara onena edo ez dakizu nola ematen duzun, baina baduzu lekurik hemen klub honetan jokatzeko eta ondo pasatzeko. Hori da. Sentimiento nola da, sentimiento de pertenencia, esaten den erderaz, ez? Eta hori oso garrantzitsua da guretzat, denok kamiseta berberarekin, eta oso polita. Ederki eta bukatzeko, animatuko dugu jendea zuengana hurbiltzera eta ez dakit zer erranen zenieke pertsona horiei, pentsatzen ari direnak, bai txikiak, bai helduak, mutilak, neskak, pentsatzen ari direnak agian boleibola probatzeko aukera dutela hemen edo gogoa dutela beraiek ere,
zer erranen zenieke voleibolak duela edo ematen aldiela, eta noski nola etortzen alda edo nola jartzen alda kontaktuan zuekin horretarako? Ikusten baldin badute Googleen, agertzen geha, badugu web berri bat, aita batek egin du, eta oso polita da web horria. Eta hurbiltzeko eta probatzeko, denei ez zaio gustatzen, hori argi dago. Baina baituzte ateak irekiak probatzeko eta ikusteko. Oso kirol berezia da, nik ez nuen ezagutzen egia esan. Baina oso berezia da, ez dago kontaktu fisikorik, eta nik uste dut hori berezitasun horrek berezitasun hori ematen duela. Eta polita, oso polita, ikusgarria. Ederki, horrekin utziko dugu, horrela luzatuko dugu gonbidapena nahi duen ororentzat, eta zuei, mila esker, zuri bereziki gurekin izateagatik gaurkoan, hau dena kontatzeagatik, eta noski, zorte hon, aurtengo denboraldian, eta etorkizunean ere. Mila esker, Jose. Eskerrik asko, etorri nahi duzunean. Eskerrik asko, ederarte.